Tarte hau Tolosako udalak babesten du. Bueno, 2018ko maiatzaren 29ko ohiko osoko bilkurako akta onartzea, ikusi aldezue. Aldeko botuak, ordun? Aho batez onartu da. Vale. Bueno, orain bigarrengo puntua, batzar unibertsal orokorraren funtziotan Tolosa Lantzen SL Sozietateko 2017ko ekitaldiari dagozkion urteko kontuen onespena. Kontseiluan eta onartu ziren erretenibelen kasuan bezala galerak egoten dira, kasu honetan da amortizazioagatik. Lehen bazegoen aukera arazo horrengatik egiteko txosten bat eta modu horretan esateko ez direla benetako galerak, baina gaur egun ez dago aukera hori. Orduan galerak dauka enpresa horrek eta bere ibilbidea aldeko botuak. Aho batez, orduan. Bale. Mikrofono faltatzen zaizu ala ta guztiz ere. Azago. Bale, bale. Bueno, hirugarrengo puntua 2018ko aurrekontua gauzatzeko arauaren aldaketa, hasierako onespena. Gabon, urte hasieran egin genuena izan zen, pleno bertan, aurrekontua gauzatzeko arauak baieztatu, baino denak dakigun bezala, kontratazio lege berriarekin indarrean jarri dira beste lege batzuk, eta adibidez, behartuta ikusi, adibidez, 29. artikuloa egokitzen. Orduan guk, plenoetara dakarkigu Ogasun Batzordetik, diktamenatuta pleno batza edo plenoa onartze igun, urrengo aldaketak. Aldaketak izango zian, 29. artikuloan gehien bat. Hemen guk nolabait artikuloen zenbakiaren korrelazioa aldatzeko, egin deguna izan da 29. artikuloa banatu indegu bitan. Izango zan, 29. artikuloa alde batetik, eta beste alde batetik jarri deguna da 29. artikuloa. Bestela egin beharko genukena da, orain dela hilabete batzuk aprobatu genuen arauak, zenbaki guztiak aldatu eta etzu merezi. Orduan, 29. artikuloan daukaguna da izenburua bezala da kontratazioaren urteko plana, hau da berri bat, gauza berri bat edo artikulu berri bat sartu ibarrezan deguna, eta da gehien bat lege berria horrela eskatzen dulako. 29.2 artikuloan hemen sartzen deguna da kontratu txikien mugak, izen buruarekin, eta mendenak dakiguna da, lege berria martxan jarri danen edo indarren jarri danetik, kontatu txikien mugak aldatu intzaizkigu. Kasuntan adibidez, obreten gastua izan behar du 40.000 baino txikiagoa, eta zerbitzu eta hornidura kontratuetan mugak jarrita daukau, kasuntan 15.000 eurotan. Horrez aparte, indegu beste aldaketa bat, eta da, hemendik aurrera eskatuin barko dugu, edo departamentutik eskatuin barko dira hiru aurrekontu, gastuak baldin badira 6.000 eurotik goraka bezabarne. Hau gehien bat eginda, aurretik jarrita genuzka gaulako 3.000 euro, eta ikusten genuen, pixkate motz xamar gehatzezalako. Horrez aparte, aprobetsatu dugu pixkadia, 27. artikulo bat aldatzeko, hau lehenagotik ja jarrita zeon, beste era baten artikulatuta, eta kasu honetan hitz egiten nahiak kutxa finkoko aurrerakinataz, hori da aurretik egin ditzazkegun antizipoak, eta hemen proposatzen ditugun aldaketa da nolabait departamentuak aukera edukiko zutela ikusten badegu edo ingurua barreko horrela justifikatzen baldin badute, jartzen ditugu bi aukera. Aukera bat izango zen eskudiruzko kutxa, eta beste aukera izango zen kontu bat irikitzea finantzaintate batean, pasa zaigun dokumentazioan, azaltzen zaigun bezala. Horrez aparte, hemen baita ere, jarri deguna da, antizipoa
izan behar dula edo inoiz ezin dula izan aurrekontuetako partidaren laurdena baina handiagoa eta topea edo muga bezala jarri dugu 1500 eurokoa eta horrez aparte baita ere kontutan hartu beharko genukeen izango zen gastuen kopuruaren banakatuta edo banan-banan jarrita ezin izango ziela 600 euro baina handiagoak. Hau da guk ekartzen ditugun proposamenak, nolabait udalbatza edo udalbatza honetan aprobatzeko. Aldeko botuak ordun, aho batez onartu da. Vale. Urrengo puntua da, laugarrena, itxitako ekitaldiko fakturen onarpena. Bueno, faktura hauek dira 2018ko ekitaldian jasotakoak, baina 2017ko ekitaldiko faktura data dutenak, ez? Nagusiki dira esgaeko fakturak, bulego materiala eta argindarrarena. Bueno, aldeko botuak? Aho batez. De acuerdo. Bosgarren puntua, onartzea animaliak eduki eta babesteko udal ordenantzak xedaturikoa, ordenantzak xedaturikoa austeagatiko zeapena. Da espedientea da, 2018 UAP S-000-2. Bai, bueno, aurreko osoko bilkuran ere izan genitun horrelakoak ordenantza aldatzeko tangea gobernu batzordetik pasateko, baina bueno, ordenantza aldatu bitartean ba osoko bilkurara ekarri behar dira eta bueno, hor dago txostena eta ez dauka argibidea gehiagorik emateko. Aldeko botuak? Aho batez. Bueno, urrengo puntua ja da jakineraztea. 2018/1278, 2018/7 transferentzia kreditua jasotzen duna dekretuaren jakinerazpena. Bai, kreditu transferentzia honen azalpena nereak emango du. Bai, atxaldeon, azkeneko batzordeetan edo gaia hau behin baino gehiagotan aipatu dugu. Azokaren edo dinamizazioarekin azkeneko urteetan Tolomendikin hitzarmen bat zeukan Tolosako udalak, azokaren dinamizazioa eta ekintza guztia gauzatzeko, aurtengo aurrekontuak egin genitunean 2018an horrela azaldu genuen, baina Begoñak aipatu duen bezala martxoan kontratazio lege berria zela medio, eta baita Tolomendiren izaera juridikoa kontutan harturik, ba, zerbitzu teknikoek adierazi ziguten edo bai kontu hartzailetzatikan eta bai idazkaritzatik Tolomendirekin ezin zela hitzarmena sinatu. Orduan gauzak horrela izan da, Tolomendiko gerenterekin elkartu ginen, eta bueno, ingendunen bueno, lan banaketa batzuk egin denitun, zeintzu ziren zuzenean Tolosako udalak egin bartzitun ekintzak, eta besteak Tolomendi. Kontutan hartu behar da urten ebai 2018ko Tolomendiren plangintzan jantolos aldera programa dagola eta hori lotuta dagola azokei zuzeneko, eskualdeko azokai begiratuta eta Tolosakoa zuzenki. Orduan jantolos aldea proiektu honetan Tolosaldeako 13 udalerri sartu dira, orduan pixkate da Tolomendikin gelditu ginean urteko ekarpena Tolomendiri ematen zaiona 1000 eta piko euro hilo bartzian jantolos aldea gaia delako, eta beste kreditu transferentzia edo, azoka edo, partidara gozala, ba, gehien bat edo, ba, egiten diren ekintza guztiak edo gauzatzeko. Kredito transferentzia o transferentzi bada, zati bai adierazi nahi dut, osea, hori ez dula gure lan dinamika ez dula portuko, bilabetero edo Tolomendi garaiko elkarterekin elkartzen garela, ekintza guztiak edo beraien artean adostu eta kudeatzen degula, bai sensibilizazioa, formazioa, momentu honetan azokaren azterketa bueno, buru belarri gaude eta bueno, poltsa berri batzuk egin ditugu eta udazken begira ba, egiten direnekin, bueno, ekintza guztiak beraiekin adostu eta egiten ditugula. Osea, hau da transferentzi bada ekintzak zeine gauzatu eta ordainduko ditu, baino lan dinamika berdin geratzen da. Ida pixkate adierazi nahi nuna. Bueno, beste gaia, orduan, 7. Alkatetzako dekretu hauen berri ematea 2018ko maiatzaren batetik 31ra. Eta dira, 2018ko 1869tik 1140ra. Gero ja, moziotara pasatuko ginateke. 8. Puntua, mozioa ekainaren 28 gai lesbiana, transexual, bisexual, intersexual eta queerren eskubideen nazioarteko eguna dela eta.
1979ko ekainaren 28ko data Stonewall tabernako gertakariak izan ziren gaua, historikotzat hartzen du lesbiana, gay, transexual, intersexual eta queerren askapen mugimenduak. Gau hartan, sexu eta genero desberdineko jendea isolaturik egoteari utzi eta sistemari aurre egiteko elkartu zen beren eskaerak agerian jartzeko, ikusarazteko eta diskriminatzen zituen sistema baten bidegabekeriaren aurka borrokatzeko. Begibistakoa dira egun hartatik gaur arte gai horretan izan diren aurrerapenak, bai lege mailan nola gizartean, hain zuzen ere, funtsezko eskubide zibil batzuk parekaturik LGTBik eta mugimendu feminista kolektiboen borrokari esker. Lorpen garrantzitsuak dira eta posible egin dute onarpen eta irekitasun egotea sexu eta genero diversitatearen inguruan. Hala ere, LGTBik fobiak bizirik jarraitzen du. Ezarrita dago 70 herrialde baino gehiagotako zigor kodeetan, zeinek generoko orientazio eta adierazpen desberdinak erreprimitzeko arauak dauzkaten. Heriotza zigorra indarrean dago oraindik ere zenbait herrialdetan eta egoera tragiko horrek eragindako asilo eskaerak gora doaz, gero eta azkarrago joan ere. Errealitate honen ondorio gisa aipatu beharrekoa da gora egin duela azken urteotan LGTBik errefuxiatuen eta asilo askatzaileen kopuruak eta horrek ekarri du kolektibo honekiko diskriminazioa errefuxiatuen beraien aldetik, eta gainera funtzionarioen aldetik ere izan dira diskriminazio kasuak. Halaber, era berean sareak egindako txosten batean, ohartarazten digute sexu aurre iritzi batek oraindik irauten duela, eta horrek eredu heteronormatibotik irteten dira sexualitate zein orientazioak diskriminatu egiten dituela. Trans kolektiboaren patologizazioak jarraitu egiten duela. Ideologia atzerakoia duten entitateek etengabe erasotzen dietela kolektibo hoiei. Kolektibo hoiek jazarpena jasaten dutela lantokietan, merkataritza eta aisia lokaletan portaera diskriminatzaileak izaten direla. Kolektibo honetako adinekoek diskriminazioak eta bizibaldintza eskasak jasaten dituztela. Ikastetxetan jarrera homofobiko eta lesbofobikoak daudela eta transgenero diren ikasleek jazarpena jasaten dutela. Ikasle hoien arazoak areagatu egiten dira pubertaroan, fase horretan gorputza aldatu egiten da, eta orduan, genero identitatea zalantzan jar daiteke. Gainera, gizon emakume binomikoa izateko agindua zorroztu egin daiteke. Arrazoi hoiengatik Tolosako udalak nahi du LGTBik personek jasaten duten diskriminazioa gaitzetsi eta berriz berretsi sexu orientazio eta genero identitatearen ondoriozko aurreiritzien aurka duen borrokatzeko konpromisoa. Tolosako udaleko talde politikoek horrexegatik adosten dute osoko bilkura honetan udal esparruan osori garatzea honoko jarduketa hauek. Batetik, posizionamendurik irmoena erakustea harako dela beren sexualitateagatik dela beren genero identitateagatik normaltzat jotakotik kanpo dauden persona haiekiko aurreiritzi eta erasoen aurka, eta bestetik, aldarrikatzea persona guztiek eskubidea dutela sexu eta maitasun askatasunerako, beren identitatea definitzeko eta beren harremanak aukeratzeko. Lesbofobia, homofobia, bifobia eta transfobiaren kontrako informazio eta sensibilizazio kanpainak sustatzea. Erreferente positiboak sortzeko maitasun eta sexu diversitatea bizi ahal izateko, herritarren kontzientzia solidario berri baterantz aurrera eginez, eta berdintasun eta errespetuko balioetan gizarte kohesioa segurtatuz eta diskriminaziorik ezaren kultura zabaldu kolektibo horiek jasaten dituzten eraso eta aurreiritzien aurrean. Ezkidetza proiektuaren bitartez, Tolosako ikastetxeei beharrezko tresnak ematea diskriminazio hau jasaten egon daitezkeen ikasleak txikitatik laguntzeko, eta irakaslei laguntzea maitasun eta sexu diversitatearekiko errespetuari behar bezala heldu ahal izateko tresnak eta ikasmaterialak emanda. Agerian jartzea eta zabaltzea, erakundeen arteko jarduerarako eta koordinaziorako udal protokoloaren mahaiaren bitartez, kolektibo horren gainean espazio fisiko eta simboliko guztietan egiten diren indarkeria matxistaren era guztiak. Eta orobat, jarduerarako sexu bereko bikoteen arteko indarkeriatik datozen arazoak agerian jarri eta aztertzeko protokolo bat egitea. Era berean, jakinarazten da berriro margotuko dituztela Antonio Lekuona kaleko eskailerak eta gainera ekainaren 22tik uztailaren batera zerkausia LGTBik banderaren koloreekin argiztatuko dute, alegia hortzadarraan eren kolorearekin. Izan ere, bandera hori erabiltzen da 1970ez geroztik arrotasun lesbikoaren eta gaiaren ikur moduan kolore horiek LGTBik komunitatearen diversitatea irudikatzen dute eta.
Bukatzeko herritarrak gonbidatu nahi ditugu ikus dezaten FM dokumentala Alba Barbek zuzendua ekainaren 27an asteazkena 7tan topiken. Bueno, dokumentala atzo izan zen, hola adierazi genuen prentsaurrekoan, eta bueno, orain Cristian. Gabon guztioi, Alderdi Sozialistatik beti egon gara, gaude eta egongo gara LGTBIQ kolektiboen eskubideen alde eta defentsan, eta jasaten duten diskriminazioaren aurka, borrokatu behar dugu denok elkarrekin, homofobia, lesbofobia, bifobia eta transfobiaren aurkako joerak hartuz, gizartearen kontzientziazioa lortuz, denok berdina garelako, denok pertsona garelako. Mila esker. Bai, arratsaldeon, hemen irakurri den mozioa erabat kompletoa da. Usten dugu gauza gutxiak dagoela gero gehioia gehitzeko, baina pixka gure posizionamentoa edo jartzeko edo esateko, bai azpimarratu nahi dugu urtero egiten den moduan zoritxarrez aldarrikatu beharreko egun bat baita, oraindik normaltasunetik urrun gaudelako, ba, arautegian eta eremu formalean egiten direla, behintzat hemen inguruan, badaudela aurrera pauso batzuk, aipatzen den bezala, eta hori ona da, ikusten den bezala, beste leku askotan, asko zere okerrago daude, ez zigortuak daude, beren bizitzarriskoan dago, eta bar, gertuan nik dagokionean arautegiak babesa edo eman dezake, baina oso urruti gaude esaten dugun bezala normalkuntzatik eta horregatik aldarrikatu behar dira gaur bezalako egunak. Zatik arautuak egoteak ez du esan nahi ez denik zaila horrelako identitatea duen pertsona batentzat, hainbat ere mutan agerian egotea ez da. Aurreko batean beste gai bat zalata, berdintasunaren inguruan zalata, eskatzen erreforma juridikoak eta erreforma legalak egin behartziala, eta baten batek esatezun, horren ez nez gogoratzen hor, erreforma mentalak behartziala. Eta iruditzen zaigu gai honetan ere erreforma mentala behar degula, zatik hemen aipatzen den bezala, dena esan da dago egia esan, baino, fobiak mantentzen dira, fobiak retxazoak, uko egiteak, eta bar. Orduan, bat egiten dugulako, denekin, baina zerbait aipatzearen, pertsona guztiak eskubidea dutela sexu eta maitasun askatasunerako eta beren identitatea definitzeko, bat egiten dugu, baliabidea jartzen dira, ikastetxetan ez bakar, ez soilik hainbat lekutan mailean eta beste hainbat lekutan ere ikustarazi behar da, realitate hau ikustaraztearekin jakinduria dagoelako, eta horrek normaltasuna, eta, bazkenean, errespetua ere albideratzen duelako. Horregatik bat egingo dugu. Bai, pixka tonitzak aipatzen zuen hildo berdinetik. Homosexualitatea, lesbianismoa, transexualitatea eta gorputzez normatiboak orokorrean urte askotan, lotxa, atxekabea eta sufrimentu hitzen parean jarri izan dira. Adierazpenan zehazten den bezala eta honintzak aipatzen zuen bezala, egoera errotik aldatzeko indarrak ez du abiadura bera eraman munduko bazter guztietan. Gure ingurune hurbilean, azken hamarkadatan, aurrera pauso itzela eman da, bai ikusgarritasunean, onarpen mailan eta lege berdintasunean. Baina oraindik ezin dugu baieztatu, aniztasuna ezagutu eta positibo baloratzen dela gaur egunean gure jendartean. Horregatik, oraindik ezinbestekotzat jotzen dugu, tokiko administraziotan ere, ekainaren 28a baliatzea, genero aniztasunaren ikusgarritasunari keinu bat egiteko. Gutxieneko eskubidez baino, ezinbesteko eskubidez ari garelako hitz egiten. Eta bozkatzera pasako gea. Aldeko botuak, hau batez onartu da. Bueno, urrengo mozioa, Euskaraldia udalerrian sustatzeko mozioa. Gipuzkoan bi hizkuntza ditugu ofizialak, euskara eta gaztelania. Begibistakoa da ordea, bi hizkuntzok ez daudela oreka egoera batean, ez esparru publikoan, ez eta gizartean ere. Gaztelania da nagusi. Uste dugu, orain arteko ahaleginarekin bakarrik ez direla bi hizkuntzak parekatuko. Indar gehiago jarri behar dugula hizkuntza berdintasuna bultzatzeko. Euskara lehenetsi behar dugula alegia. Izan ere, gizarte, genero eta hizkuntza berdintasuna lortzea da Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta Gipuzkoako Udalen erronketako bat, eta horren bestez, horretara bideratutako urratsak egitea. 2016 urtean egindako 6. inkesta soziolinguistikoaren arabera, ezagutza datuek nabarmen egin dute gora azken hamarraldietan, baina erabilera ez da neurri berean hasi.
Euskararen ulermenari ez diogu behar besteko garrantzirik eman. Izan ere, erabileraren korapiloa askatzeko gako nagusi bat ulermena da. Alegia, euskararen ulermenaren balioa azpimarratuz gero, ulermena erabat zabalduz gero, euskararentzat eta gipuzkoarrontzat erabilerarako eremu zabal eta emankorra zabalduko dugu. Euskararen normalizazio prozesua inflexio puntuan dago, fase baten amaieran eta beste baten atarian. Aro berri horretan, agerikoa da erabileran jarri beharra dagoela indarra. Euskaraldia, 11 egun euskaraz azaroaren 23tik abenduaren 3ra. Testu inguru horretan, Eusko Jaularitzako hizkuntza politikarako sailburu ordetzak eta topaguneak, beste hainbat eta hainbat eragilerekin elkarlanean, abian jarri dute Euskaraldia ekimena. Ekimen horretan, 11 egunetan hizkuntza praktika berri bat gauzatzera gonbidatuko ditugu herritarrak. Ariketa honen subjektuak 16 urtetik gorako helduak izango gara, eta 11 egunez hizkuntza ohiturak aldatzeko ariketa kolektibo bat egitea da proposamena, indarra ulermenean jarrita. Bi subjektu mota berezi dira, ahobizi eta belarri prest. Ahobiziek 11 egun hoietan euskarari eutsiko diote solaskideak euskaraz ulertzen duen guztietan, eta belarri prestek aldiz solaskideak beraiekin euskaraz aritzea gonbidatuko dituzte. Naiz eta belarri prestak berak euskaraz edo gaztelaniaz erantzun. Ekimenaren helburua hau da, besteak beste, ariketa praktiko horren bidez ikusaraztea eta biziaraztea hizkuntza ohiturak alda ditzakegula eta ahal dela 11 egun hoiek igaro eta gero hizkuntza praktika berri hoiei eustea. Euskaraldia Tolosako udalean. Gure udalerria ere burubelarri sartu da eta ekinbidea burutzeko batzordeak lanean dihardu. Tolosako ordezkari politikoen 100%-a gai da euskara ulertzeko eta 100%-a euskaraz hitz egiteko. Tolosako langile publikoen 100%-a ongi edo oso ongi hitz egiten du euskaraz. Erakunde adierazpena. Tolosako udalak honakoa adierazi nahi du. Udalbatzak bat egiten du euskaraldiarekin eta ekimenaren sustatzaile izango da. Horren bestez, erantzunkizunez eta eredugarritasunez jokatzeko konpromisoa hartzen du. Ordezkari politikoen egiteko nagusia izango da, Euskaraldiaren markoan eta bereziki udal barrura begira ekimena zabaltzea. Horren bestez, denok parte hartuko dugu ekimen honetan, ahobizi edo belarri prest izanik. Halere, udal barrura begira, arduradun politiko zein langileek ahobizi jarrera sustatuko dugu gure ohiko jardueran. Ahobiziok, euskara ulertzen duten guztiekin euskaraz aritzeko konpromisoa hartzen dugu. Udalak, neurriak hartuko ditu hizkuntza praktika horiek posible egiteko eta etorkizunean eutsi ahal izateko. Udalak, ekimenaren sustatzaile gisa, udal barruan ez ezik, udalerrian ere herritarrak gonbidatuko ditu Euskaraldia ekimenean parte har dezaten, ahobizi edo belarri prest gisa, eta izena emateko bideak erraztuko ditu. Udalak bat egiten du ekimena elkarrekin, elkarlanean eta batera garatzearekin Gipuzkoan, ahalik eta udal eta mankomunitate gehienetan, Gipuzkoako foru aldundian eta batzar nagusietan, lurralde mailako politika bateratu bati begira. Cristian. Bai, guk bat egingo dugu adierazpen honekin eta herritarri animatu nahi diegu ekimen honetan parte hartzea, ahobizi edo belarri prest bezala, hizkuntza ohiturak aldatzeko eta hizkuntza praktika berria sortu eta eusteko. Mila esker. Arratsaldeon, Euskaraldiak badauzka elementu positibo asko, gure irudiz, eta lehenengo elementu positiboa elkarlana da. Elkarlana euskalgintza soziala eta euskalgintza instituzionalen arteko elkarlana. Horrela jaio zen proiektua, Topagenuak eta HPSek bultzatutako ekimen batetik, eta bueno, postekoa da. Egia esan, gure herrian askotan bibiak ez dira trenbide berean edo aritu eta batzutan talkere egin dute. Egia esan, Tolosan bestelako izan da egoera, gu badago euskalgintza instituzionalaren eta euskalgista sozialaren elkarlanaren tradizio bat, korritu guztetarako galtzondirekin, hogeita sozikanarekin, ebatariekin udalonek dituen hitzarmenak eta urteetan eskolekin izan dituen hitzarmenak euskara bultzatzeko. Eta nik uste hori alegin importantea dela, eta euskararen etorkizuna eta euskararen erabileraren etorkizuna
Karla horrenetik eran barko duela zati handi batean, ezin degula ez batzuk ez bestera, besteok pentsatzen ibili egia osoaren jabe garenik. Hori da balio importante bat, azpimarratu barrena. Beste barrio importante bada, ez gara utxetik abiatzen, aurreko esperientzia batzutek gabitik abiatzen garela, Lasarte, Nagurainen, Donostiako egia uzoan indako esperientziatik, hoien emaitzatik, ez dela utxera ingo den jauzi bat, emaitza neurgarriak eta neurtuak izan dituen ekimen bat, eta emaitza positiboak izan dituenak. Bestetik, Tolosan, egoera ezin hobe batetik abiatzen gara. Hau bizi posibleen portzentaia 70%en bueltan dago. Gazteenen gana jotzen badugu iaia 101%en bueltan dabil. Belarrez pres posibleak hortxe dabiltza, 115% buelta hortan. Eta horrek aukera izugarriak bihurtzen ditu batetik, 11 egun horietan euskara izateko Tolosan hizkuntza nagusiak izatean. Aukera bate ditu oinarria jartzeko, 11 egun horietan egindako lana, jarraipena eta eroepena izateko etorkizunean. Eta kaso paradigma txiki baten aldaketa garaian egon daitezke, nun Tolosa euskeraz bizi den gizarte elementu pertsonalean hitzez osatutako gizartea izatea, baina euskeraz funtzionatzen duguena. Eta orain belarri perez direnak horrengo batean aho bizi izatea. Eta hain ez bata ez besteaz direnak gutxienez belarri prest izatea, baina hortan guztion alegina behar da, bai euskeraz egiten dugunon aleginan, eta bien de esos que habláis en castellano. Eta bien de esos que tenéis esa pequeña carga de conciencia de que, bueno, hau poner ahora en euskera a todos los demás. Vosotros también podéis tomar parte en esta campaña. No es una cosa de los euskaldunes, no es una cosa de los que tienen euskera, creo que es una cosa de todos los tolosarras. Y con la buena voluntad de todos, el apoyo de todos, podemos lograr que vosotros, de la próxima vez, ya no seáis ni uno ni otro, que seáis por lo menos belarri prest. Eta tolosar guztien alegina da, ez euskera egiten dugun alegina bakarrik, eta ez euskera ulertzen dugun alegina. Hortaz, animatzen nahitu ez uztegu, bai belarri prest izatea, hortarako gaitasuna duzuenak, eta beste guztiak hau bezi izatera. Bai, atxaldeon, Kristianek eta Iñakik esan dagotik aurrera hueko txikile utzi duzu zer esateko, baina bueno, bai esango nuke urtero egiten den, egiten izan ohi diren komunikazio kanpainetan, erabilera sustatzeko hietan, gehien bat inziditu dela jarreran, orain artean, urte askotan egin diren kanpainoietan, eta orain honetan ba, gehiago heltzen diola erabilerari, eta inzuzen ere, nahi dena da, jarrera aktibo hartzea euskararen erabileran martxan jarri nahi den programa honekin ez. Aipatu du Iñakik, hau froga honenak egin dira, pilotatu dira zenbait lekutan, eta bai ikusi dela, hizkuntza txuren aldaketan eragina desentea dula, pentsatzezan, baino altuagoa. Egia dan bezala, programa martxan iraunduen bitartean erabileran gora egin dela eta utzi denen programa baitere galera bat suertatu dela, kolpean. Baina egia da, behin hiru hilabete pasata gero, ikusi dela hasierako egoera, baino egoera desintez hobea dela amaieran. Naiz eta galera hori gertatu orduan. Hori izpide hartuta, ba, espero da, itxoropena dago, ba, proiektu honek ondo funtzionatuko dula, eta gero bestetik esan, lehen esan dan bezala, ba, bueno, implikazio sozial handia izango duelakoan, eta konpromiso personala eskatzen duelakoan, ba, bueno, ba, gauzak ondo joango direla, eta eragin importantea, bere neurrin izango duela, hizkuntza txuretan aldaketak suertatzeko. Hori da, zera, aipatu nahi nuen, eta hortik aurrera, bueno, esana daude, eta, bueno, hortan utziko genduke. Buzketa, bale ba. Aldeko botuak, hau batez onartu da. Bueno, bi aukera azkazuen nahi baldin badezue. Nahi baldin badezue pasatuko gineateke galderak eta eskarak eta gero gaizerrendatik kanpo dagoen moziora, edo bestela nahi baldin badezue mozioa aztertu lehen da bizi eta gero galderak eta eskareak nahi dezutena. Bai, igual jarraipen bat emateko ez. Bueno, kaso honetan, claro, mozioa dago gaizerrendatik kanpo, ez dago sartuta gaizerrendan. Beraz, mozioaren premiatasuna bozkatu beharko da aurretik,
eta premiatasuna adostu gehiengo absolutuz, gutxienez. Eta behin premiatasuna onartu ondoren, ja mozioa aztertuko litzateke. Bai, lehendabiziko gauza, bai, bueno, norbaitek zerbait esan nahi baldin badu, premiatasuna justifikatzeko, ni ez dakit, claro, hori ez dakit zuen, ohitura zein da, horregatik. Zuzenean, bueno, ba, premiatasuna onartzen dezue? Aho batez. Bueno, pues, ordun, mozioa izango litzateke, Iruñako bortxaketaren kasuan zigortutakoak, behin-behinean aske usteari buruzko adierazpena. 2016ko uztailaren 7an gertaturiko bortxaketaren kasuan zigortuak izan ziren 5 pertsonak behin-behinean aske uzteko Nafarroako auzitegiak hartutako erabakiak gizartean sortu duen ezinegon eta kezka handiak Tolosako udalak gaiari buruz jarrera plazaratzea eskatzen du honakoa adostuz. Lehenik, Tolosako udalak bere babesa, maitasuna eta elkartasuna adierazten diete biktimari eta bere senitarteko eta ingurukoei. Bigarrenik, 2016ko uztailaren 7an gertaturiko bortxaketaren kasuan zigortutakoak, behin-behinean aske uzteko Nafarroako auzitegiko autoak jasotzen duenarekin, gure erabateko desadostasuna adierazten dugu. Zentzu honetan, gure babesa erakutsi nahi diogu aipaturiko autoa impugnatu nahi duten erakundeei, beharrezkoak diren errekursorako bitartekoak erabiliz. Hirugarrenik, gure etxipen eta haserrea erakusten dugu auto berri horren aurrean, eta justizia eskatzen duen aldarriarekin bat egiten dugu. Erabaki honek babesi gabe uzten gaitu emakume guztiak. Sistemak ez ditu behar bezala babesten emakumeen bizitzak eta ez ditu emakumeen eskubideak bermatzen. Hau ez da justizia. Laugarrenik, emakume guztiak askatasunerako dugun eskubidea aldarrikatzen dugu eta eraberean, Tolosako udalak ez duela inolako eraso matxistarik onartzen. Erasoen aurka antolatzen dire mobilizazioekin bat egiten dugu eta deia luzatzen diegu herritarrei parte har dezaten. Bosgarrenik, Tolosako udalak berdintasunaren alde lan egiteko konpromisoa berresten du. Mugimendu sozial, feminista eta oroar herritarrekin eta bereziki emakumeen eskubideen defensan eta patriarkatuaren adierazpen ororen aurka. Cristian. Bai, bueno, guk beti esaten dugu epaien erabakiak errespetatzen ditugula, eta kasu honetan errespetatu, bueno, baino, konpartitu ez. Inondik inora konpartitzen dugu erabaki hau. Emakumeen eskubideak eta askatasunak ez ditu bermatzen, eta babesten auto honek, eta guk beti agertuko gara eraso matxisten aurka eta biktimen alde. Gogoratu ez zaude bakarrik, zuekin gaudela. Bueno, arratsaldeon. Gure aldetikan ere argi dago, ez? 2020an esan dugu, leheno ere beste adierazpen bat irakurri da eta aho batez onartu da guztion eskubideen alde. Sententzi honek lehenik eta behin jada min egin zigun guztioin ikuste eta gizartean isla izan zuen guztientzako bortxaketa bat izan delako argi eta garbi. Eta momentu honetan auziperatuak libre usteak beste justiziaren, injustiziaren adierazle bat gehiago jartzen digu mai gainean, ez? Auziperatuak Espainia guztian libre ibili daitezke Madrilen izan ezik, eta biktimak aldiz Madriletik ezin du atera besteekin topo egin dezakelako, ez? Ez dauka zentzu ezanka eta justizia ez da hori. Argi daukagu bortxaketa bat izan zela, bortxaketa brutal bat izan zela, eta gaina argi daukagu gai honek eta izan zuen, mediatikoki izan zuen islada haundi horrekin ejemplarra izan bartzala. Ejemplarra izan bartzala beste bat zuek eta gizartea jakin dezan horrelako egoeren aurrean, gertatzen balin badia horrelako astakeriak zigorra, gogorra, eta kontundente izango dela, eta ez da izan, eta ez da izaten ari. Ondorioz, hone dakar, berriz ere, emakumea babesgabe ustea, emakumea babesgabe egoten jarraitzea, emakumeek bildurra sentitzea, eta beste batzuk aldiz, beren jarrera matxista eta zanpatzaile horreta, horietan berrestea, eta beste batzuei erakustea merkea ateratzen dela, neska bat, emakume bat hartu, brutalki bortxatu,
eta harrapatu harren merke ateratzen zaiela hori guztia, ez. Pertsona baten bizitza txikitzeak prezio merkea du Espainiako justizian. Horregatikan iruditzen zaigu lehenik eta behin bortxatzaile hauen sententzia gogorragoa izan beharko lukela, bortxatu izan dalako emakume hau, bigarrenik ez luketela kalean egon behar, eta are eta gehiago bortxatzaileetako bat, Guardia Zibilea bera, soldataren 1975 kobratzen egondana espetxe militar batean bi urte, aske izan eta pasaportea ateratzen saiatu denean. Beraz, astakeria bat bestearen atzetikan datorrela etorri dela irutzen zaigu, eta honi amaiera eman beharko litzaioke. Ejemplarrak izan beharko genuke sententzi honekin eta beste guztiekin ere, baina are eta gehiago honekin mediatikoki izan duen reperkusio guztia izan da. Hone guztiak erakusten du, gauza asko egiten saiatu arren, oinarrian matxista eta oinarrian patriarkala den gizarte batean bizi garela, gizonek agintzen duten gizarte batean bizitzen jarraitzen dugula, eta gauzak oraindik asko eta sakon aldatu beharko dira, benetan gizarte parekide batera iritsi ahal izateko. Horregatikan kontra gaude eta eskatzen dugu edo bat egiten dugu mozio honekin. Bai, ez da lehenengo aldia Tolosan eraso matxistarik ez ditugula onartzen adierazten dugula osoko bilkura honetan. Nafarroko auzitegiak hartutako erabakiak gizarte osoan haserrea sorrarazi du. Eta iritzi ezberdinak azaldu dira, ez? Nik ez dakit hainbeste ordenamentu juridikoa zalantzan jarri behar den, edota arazoa are eta larriagoa den, eta oraindik ere emakumea eskubide osodun gizakia izateko eta horrela errespetatua izateko bide luzeegia geratzen ez ote zaigun. Berria San Fermin jaien atarian jasotzeak are eta larriagoa egiten du erabakia gure ustez, behintzat. Hemendik gure solidaritatea adierazi nahi genieke, adierazpena onartzearekin batera, generoagatik erasoa eta jazarpena sufritu duten munduko emakume guztiei. Bozketara pasako da. Bueno, bozkatzen da beste gainontzeko mozioak bezala zen. Osak, aldeko botuak, aho batez onartu da. Urrengo puntua, galderak eta eskaerak. Publikoan, bada norbait hitz egin. Zuek ez dezu ezer? Ez du. Bale, bale, pues jazta. Benetan barkamenak eskatuz, hasiko naiz ni nire parrafoa. Erderaz hitz egin dudalako, osak, ni gaur belarri prez izango naiz. Bueno. Una vez más, estamos aquí para hablar eso de la situación de la atención sanitaria en Tolosaldea. La denominada en la reunión monográfica que se hizo en este salón de plenos patata caliente de la Clínica La Asunción ha tenido en los últimos tiempos varios focos de calentamiento con mayor o menor intensidad, han ido variando han ido por temporadas. Ha habido momentos en los que ha habido un foco más importante y otras veces otro, y a veces han juntado varios. Uno de estos focos le podríamos denominar conflicto laboral. Al parecer, en estos últimos momentos ha bajado en intensidad. Eso nos lo puede aclarar, si quiere, luego la compañera de la clínica. Pero creo que estos cambios, este cambio que se ha producido, no nos podía llevarnos al error de que el tema este de la clínica La Asunción se ha solucionado. Entre otras cosas porque otro de los focos de calentamiento, que es el tema en concreto conflicto asistencial, está
tan, es, está con la misma intensidad o incluso últimamente mayor que nunca. O sea, seguimos teniendo falta de profesionales, continuos cambios de profesionales, servicios cubiertos por especialistas ahorita, falta de infraestructuras, a pesar de que ahora se están haciendo unas pequeñas obritas para conseguir el permiso de habitabilidad, ratios de personal bajo y demás. El problema que tenemos es que existe otra lectura de esta realidad asistencial. Esta lectura realizada por Sanidad, por la gerente de la OSI, que son al parecer los responsables de la atención sanitaria en Tolosaldea, y a la que la alcaldesa me va a dar un lumbago, una cosa con esto, espera un momentito. Y a la que la alcaldesa nos ha dicho en numerosas ocasiones que ella tiene que creer, porque ellos son los que en sí tienen la competencia. Pues y el problema surge porque estos señores tienen el valor, y algunos otros le llamarán la desvergüenza, de afirmar que a pesar de que se cuenta en esa clínica con 2,5 traumatólogos en vez de contra 6,5, pues resulta que dice que están ofreciendo una de las mejores calidades de atención de las OSIs de la Comunidad Autónoma Vasca. Para aclarar parte de estas discrepancias, ya en enero, en mayo del año pasado, representantes del PNV se comprometieron a concertar una reunión con responsables políticos de Sanidad. Lo más rápido posible, se dijo en aquel momento, que se iba a conseguir, porque es que había unas informaciones muy llamativas que mostraban que realmente pues, había unas diferencias marcadas entre los actos que se estaban produciendo según un convenio y los actos que se producían en otros. Habían reducido los actos a la mitad, pero resulta que el valor de cada acto había pasado de valer 2 a valer el doble, 4. Entonces había unas discrepancias importantes y entonces se nos dijo, nosotros no sabemos cuál es la razón de estas discrepancias, son unas discrepancias que llaman mucho la atención, pero desde luego alguien las sabrá y alguien nos las explicará. Hoy es el día, después de un año, en el que las discrepancias esas marcadas no se han aclarado y que al parecer a los responsables políticos del PNV, pues, o si se las han aclarado, desde luego a nosotros no nos las han explicado, no sé si al resto de partidos políticos, y desde luego al parecer ha tranquilizado la conciencia de los responsables políticos porque no se ha vuelto a hablar más de aquel tema. Los problemas y las discrepancias se han seguido produciendo durante todo este año, como hemos venido nosotros expresando en varios plenos en los que hemos intervenido, y la señora alcaldesa ha dicho en varias ocasiones que ella iba a cumplir con la misión que ella pensaba que tenía que cumplir, que era la transmisión de esa información que surgía en los plenos. Javi, te agradecería que fueras escueto, ¿eh? Estamos en el turno de ruegos y preguntas del pleno, esto no es un debate, o sea que ¿cuál es la pregunta, el ruego? Estoy siendo lo más escueto y después hago la pregunta. Vale. Pero hay que explicar las cosas, si no, no se entiende el personal. Que se transmitía a las autoridades competentes la información, pero resulta que eso, la correa de transmisión esa de la que se decía la señora alcaldesa que era su función, esa correa de transmisión solo transmitía en un sentido, porque en el sentido contrario nosotros no nos enterábamos de cuáles eran las actuaciones que habían hecho las autoridades competentes, y lo que era peor, desde luego no veíamos ninguna mejora en la situación sanitaria. Además, por otro lado, nos ha llegado información indirecta de que se han producido reuniones con la gerente de la OSI, y reuniones a las que, debido a esta doble versión, o sea, de pues lo que dicen unos y lo que dicen otros, varios de los alcaldes de los pueblos de los alrededores expresaron la necesidad de poder aclarar aquella situación, pues si tomaban parte de la reunión,
pues representantes de los trabajadores, representantes de los movimientos sociales, TOPA, o representantes de profesionales. A la solicitud esa, desde la OSI, denegaron la participación. Entre otras razones, parte de los problemas surgen porque la información que se provee en esa reunión en concreto no es cierta. No es cierta. En esa reunión se llegó a comentar que existían cuatro traumatólogos y medio en este momento trabajando en la clínica de Asunción y que cuando saliese la promoción de este año otros dos traumatólogos aparecerían, entonces que habría seis traumatólogos y medio. Hoy es el día que hay dos traumatólogos y medio con el título de especialista en la clínica de Asunción. Dos traumatólogos y medio. La situación es prácticamente igual a hace nada. Dos traumatólogos y medio con la titulación. Y resulta que, a pesar de todas esas mentiras, a pesar de que basándose en esas mentiras, al parecer la señora alcaldesa toma sus decisiones, estamos en la situación en la que estamos, ¿no? Que está una situación que está afectando a la calidad de la atención sanitaria de los 20.000 vecinos de Tolosa. Por lo que pensamos, y de ahí vendrá la pregunta después, que es importante que todas esas cosas se aclaren, que se produzca esa reunión que se iba a hacer en mayo de hace un año, que se nos dijo que iba a ser lo más pronto posible para aclarar toda esta situación, una reunión con un responsable político que nos aclare todas las distintas discrepancias que existen entre una versión y la otra versión. Porque si no, de otra forma pensaremos que aquí existen razones inconfesables de que Osakidetza pueda defender esos datos falsos, porque son falsos, de que Osakidetza tenga esa falta de objetividad, de que Osakidetza tenga esa falta de equidad, que es una de las bases y uno de los fundamentos y de las líneas estratégicas de Osakidetza. Y es por lo que venimos, y esa es la petición, venimos a solicitar que este consistorio haga nuevamente unas gestiones para reunirnos con esos responsables políticos para aclarar lo antes posible, otra vez, para aclarar la situación y estas discrepancias existentes. Porque también hemos oído a la señora alcaldesa en este ayuntamiento decir que ella va a defender que la calidad de atención que se dé en todas las aldeas sea absolutamente del mismo parecida, que haya equidad con la que den. Lo que pasa es que no nos dice qué es lo que va a hacer, ni por lo que vemos, las actuaciones que están haciendo está consiguiendo mejorar la situación que tenemos en esto. Entonces, algo más tendremos que hacer, pensamos. Yo creo que el consistorio tiene una responsabilidad importante en este momento, que es una sobre la calidad de atención que va a recibir el ayuntamiento. Y desde nuestro punto de vista no es posible seguir mirando para otro lado y limitándose a hacer de correvidile de esta inequidad. Entonces, nuestra petición es eso, petición que haya un compromiso por parte del consistorio de que se haga una reunión entre representantes de todos los partidos políticos, entre los representantes políticos que tienen la competencia y que nos aclaren las distintas esto, y representantes de trabajadores, de TOPA y demás, para poder contrarrestar esa información que es lo que no se ha producido. Gracias por escucharnos. Sí, me oís, ¿no? Me oís bien, sí. Yo como trabajadora y como formar parte del comité de empresa, solo confirmar eso, que el hecho de que estamos en unas líneas para cerrar un convenio en unas condiciones, pues bueno, bastante dignas, y en esas vías estamos bien. Pero también dijimos desde un primer momento que nuestra lucha no solo era por el convenio, no es una cuestión económica de horas ni de nada, es una cuestión real de que existe una discriminación desde nuestro punto de vista asistencial especializado, que los profesionales estamos hartos de trabajar, de dar lo mejor
y de no ver el esfuerzo que se está haciendo para llevar a cabo una mejor sanidad. Sabemos cómo se debe trabajar bien y ni estamos en unas condiciones óptimas de hacerlo, ni tenemos las infraestructuras, ni tenemos los ratios, ni tenemos nada que sea comparable con otra comarca. Creo y vengo a pedir que, por favor, la parte que os corresponda o que de alguna manera, y si hay una forma de que vosotros podáis hacer algo, de que se ponga un camino para analizar, se haga un análisis real de la sanidad en esta comarca. No es que sea mi verdad ni la verdad que pueda decir Javier Arana ni la verdad del señor Montoya, que sea la verdad real. Y para eso se necesita un análisis de cómo está la situación, porque no puede ser normal que nosotros, que lo hemos pedido en todos los ayuntamientos, la respuesta del señor Darpón sea que va todo bien. No puede ser normal que la gerente de una OSI nos diga que todo está bien y nosotros, como trabajadores de la especializada, veamos que existen unas necesidades que no se cubren. Aquí hay un desfase y creemos que igual nosotros no es real, pero igual es que vosotros o todos, toda la comarca tendría que saber exactamente la realidad de esa asistencia y la equiparación, el saber si estamos o no discriminados con otras comarcas. Yo creo que eso es lo más fundamental, el que se haga. Eso no está tampoco solo en nuestras manos, ni en las manos de los ciudadanos, está en manos de ayuntamientos, de alcalde, que os darán con más motivo explicaciones de todo. Igual, nosotros hemos hecho un análisis de por qué resulta que nosotros, viendo unas necesidades que son obvias, que unas faltas, y que la OSI salga con que sus parámetros dan todo bien, pues igual es que la parte asistencial especializada es una parte muy poquita en ese trayecto de la OSI. Pero teniendo en cuenta que esto lo tratan como un hospital comarcal sin serlo, en el que ponen el acento en que es fundamental que nosotros tengamos las historias clínicas en la misma orden que otros hospitales, que tengamos el mismo programa. Perdonad, nosotros no somos hospital comarcal, me gustaría ser hospital comarcal, me gustaría que me lo reconociera, no solo de palabra o de boquilla, que lo hicieran real, no lo es. Por lo tanto, no somos hospital comarcal, no formamos parte de esa Osakidecha que dice que estamos genial, pero por favor, que os den a vosotros las formas o poneros a trabajar para saber exactamente quién tiene la verdad. No quién tiene la verdad, para ponerse a trabajar a que Tolosa, la comarca, tenga la sanidad que creemos todos que nos merecemos. Ahora mismo, un problema, una anécdota, una cosilla así. Creo que están diciendo que la economía está remontando. Preguntadle a todos los pequeños comerciantes de Tolosa cómo han pasado el mes de abril y mayo. Pues creo que de pena, ¿vale? Bueno, pues entonces, nosotros, la sanidad puede que esté de maravilla, ese sistema de OSI estará de maravilla. Aquí no está dando resultado porque nosotros estamos discriminados y seguimos estándolo. Y nosotros, como trabajadores, podremos firmar el convenio del copón, pero seguramente vamos a seguir estando como comarca discriminados. Y yo me gustaría que vosotros fuerais conscientes de eso y que, por favor, intentar reunir a las personas que sean necesarias para que se haga un análisis de la situación y de que se sepa exactamente si no tenemos razón o si la tenemos, que se pongan en vías de arreglarlo. Nada más. Gracias. Bueno, nik bakarrik esatea, EH Bildun aldetikan ere oso beharrezko ikusten degula lan mai bat osatzea. Garbi dagona da hemen informazio desberdin asko daola eta kontrastatu inberdala zuek esate zuen bezala. Osasun sailak bai dauka bere informazioa, bere diagnostikoak egiten ditu, baina bere modura egiten ditu.
eta EH Bildun aldetikan garbi euki itzein berdanekin itzengo dala, joan berdan tokia jun beharko ala, jungo gehala, eta behar dian bilera guztikin godiala diagnostikoi eskatzeko. Ez bakarrik diagnostikoi eskatzeko, baita eskualdeko osasun arreta hobetzeko, eta aurrikusita dagola legebiltzarren lanmai bat osatzea eskatzea, ikusita Tolosaldean alderdi politiko guztien artean ez da hola adostasuna lanmai bat osatzeko, kompetentzia kontua aipatzen da beti, eta kompetentzia dagoen tokira ere jungo gea lanmai hori eskatzea, eta Tolosaldean eskualde bezalare bai laniteko erabat pres gaudela lanmai bat osatzen baldin bada. Vaya, Arratsaldeon. Bueno, se recoge el ruego, la pregunta, aunque ya hablaremos, Javi, que algún par de cosas no te he entendido bien, porque haces referencia a mayo y ahora lo que pides yo creo que es una cosa diferente. Lo que sí os voy a pedir que cuando habléis de profesionales que no están, sobre todo cuando no están presentes, como son la gerente de la OSI, no se ponga en cuestión su profesionalidad. Otra cosa es que se valore los parámetros de la OSI con los que vosotros tenéis, que sean los mismos o no. Pero eso sí os voy a pedir. Eskerrik asko. No es por nuestra culpa que no esté, la gerente de la OSI. Ni es por nuestra culpa que no estemos reunidos delante de la gente. Sí, no, la gente de la OSI es la que no ha tenido No estoy hablando ni de culpas ni de nada. Digo que no se ponga en cuestión la profesionalidad de la gente. Eso es lo que he dicho, nada más. Bukatutzat emango dugu osoko bilkura eta nahi zutenean hitz egingo dugu berriz. Tarte hau Tolosako udalak babestu du.